on, ongi etorriak Jainko erreinuaz eta aginteaz ari zaizkigu gaurko irakurgaiek. Jesus etzen filosofo edo teologo bat izan, eta etzigun doktrina bat erakutsi Jainkoari buruz. Jesusek erakutsi zigun Jainkoa, Jainko ona da, errukiorra, bakarra, desberdina, behartzuen hurbilekoa, zuzentasuna behar dutenen babeslea, horixe da Jainkoa. Jokaera hori da Jainkoaren erreinua, eta erreinu hortara deitzen gaitu. Bihotz berri zaitezte, hurbil data zeruetako erreinua. Bihotz berritzea ez da gauza batzuei uko egitea bakarrik. Kontzientzia landu eta helduarekin Jesusen bidea aukeratzea da bihotz berritzea. Inorrez da aldatzen behartuta. Jesusen dei maitekorrak aldatzen eta berritzen du bihotza. Zatozte nerekin. Jesusen dei errukior hori entzungo dugu guk ere gaur. Adi eta erne jarri gaitezen, eta irten gaitezen Jesusen bidera, zutik jarri eta kantuz. Igandean du sortarazia, jauzerokoak argia. Igandean du maite zegina, ondoko lehen eguna. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Igandean du Kristo kasia, biztu beharren bizia. Zuei bake, zuekin nago, munduak mundu dirauio. Denok batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Denek batean eskerrak eman, zeruan eta lurrean. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Bere erreinuko berri ona oparitu digun gure jauna, izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, batasunaren eta elkartasunaren sakramentuari hasiera emateko, sargaitezen geure barrura, eta eskadezagun benetan bihotz berritzeko errukia. Jesus jauna, herriak argitzen dituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gure poza ugaltzen duzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, bihotz berritzera atergabe gonbidatzen gaituzuna, erruki jauna. Erruki
dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita kantatuko dugu aintza. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Berriz. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jaundi eta eder zaitugu eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko baita ahal guztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argita. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zutitu gaitezen otoitzerako. Egin dezagun otoiz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, zuzendu zeure gogara gure jarduera. Zure seme maitearen izenean fruitu on ugari eman dezagun. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Inguruko etsaiek morrontzatzen dituzte Galileako herri txikiak. Ustez ezaketena baino askapen handiagoa agintzen die Isaias profetak. Begiak ikusi dezaketena baino argi handiagoak argituko du euren iluntasuna. Sin decir su nombre, señala Isaías a Dios en la luz que rompe la tiniebla, en la alegría que suplanta la humillación. Escuchemos al profeta Isaías. Isaías profetaren liburutik. Garai batean lotsagarri utzi zituen jaunak, Zabulonen lurraldea eta Neftaliren lurraldea. Azken aldian, ordea, ospetsu egin du itsaso ondoko bidea,
Jordanes bestaldeko lurraldea, Galilea Gentilen eskualdea. Ilunpean zebilen herriak argi handia ikusi zuen, erio itzalean bizi zirenei distira egin zien argiak. Gehitu zenuen poza eta handitu atsegina. Pozik dabiltza zure aurrean, usta biltzen izaten den. Urtu baituzu lepoan zeramaten ustarri astuna, zapaltzailearen aginte makila, Mariango gudarostea apur bezalaxe. Jaunak esana Eskerrak zuri jauna. Jauna dut argi ta salbamen. Denok. Jauna dut argi ta salbamen. Jauna dut argi eta salbamen, horni beldurtu. Jauna biziaren babes, norni izutu. Jauna dut argi ta salbamen. Gauza bat eskatzen diot jaunari, horren bilan nabilni. Bizinadila jaunaren etxean, neure bizitzako egun guztietan. Jaunaren edertasuna miretxiz, eta haren tenplua zainduz. Jauna dut argi ta salbamen. Jaun bakarra dute kristau elkarteek, Jesucristo. Buscar señoritos entre los diversos dirigentes eclesiales es sacrílego, nos dirá San Pablo, aunque un grupo de sus seguidores pretenda tomarle como bandera. Escuchemos a San Pablo. San Pablo apostolua Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, Jesukristo gure jaunaren izenean arren eskatzen dizuet. Etor zaitezte denok bat elkarrekin eta ez bedi izan zatiketarik zuen artean. Bizi elkar ondo harturik, ikuspegi eta iritzi bat bera duzuela. Izan ere enez zenideok, Kloeren jendeagantik jakin dut eztabaidak dituzuela zeuen artean, alegia. Hor ari omen zarete nor bere aldetik esaten, ni Apolorena naiz, ni Paulorena naiz, ni Apolorena, ni Pedrorena, ni Kristorena. Zatitua aldago bada Kristo? Paulo gurutziltzatu ote zuten zuengatik, edota Pauloren izenean bataiatu ote zintuzteten. Kristok ez ninduen bataiatzera bidali, berri ona hotz egitera baizik, eta hau ez giza jakinduriasko hitzez, Kristoren gurutzeak bere indarra gal ez dezan. Jaunak esana Eskerrak zuri jauna. Mesia salbatzaileak argi berria ekarriko zuela esan zuen Isaiasek.
Gauza konkretu eta zehatz batzuek dira Mateo evangelariarentzat egiazko argi eta argitzaile. Jesusek dakarren berri ona, askapena egintzetan azaltzen da. Herriaren gaitz eta gaixotasunen sendaketetan agertzen da jaunaren salbamena. Begira, gertu dago jainkoaren erreinua, esango digu Jesusek evangelioan. Kanta dezagun gure poza, aleluia abestuz, zutik Jesusen hitza entzuteko. Kanta dezagun denok, aleluia. Jesusek erreinuko berri ona hots egiten zuen. Eta gaitz guztiak sendatzen zituen herrian. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aitzazuri jauna. Juan baitu zutela jakin zuenean, Jesus Galileara baztertu zen. Nazaret utzirik itsas bazterreko Kafarnauna joan zen bizitzera, Zabulon eta Neftaliren mugetara. Horrela bete zen Isaias profetak esana. Zabulonen lurraldea, Neftaliren lurraldea, itsasbidea, Jordanez beste aldean, atzerrien Galilea. Ilunbetan zebilen herriak argi handi bat ikusi zuen. Erio itzalpeko lurraldean zeudenei argi bat agertu zitzaien. Orduan, Jesus hasi zen hots egiten eta esaten, bihotz berri zaitezte, hurbilda eta zeruetako erreinua. Jesusek Galileako itsas bazterrean zebilela, bi anaia ikusi zituen, Pedro zeritzan Simon eta haren anaia Andres. Itsasoan sareak botatzen, arrantzaleak baiziren. Eta esan zien, zatozte nirekin, eta giza arrantzaile egingo zaituztet. Haiek, berehala sareak utzi eta jarraitu egin zioten. Handik aurrera zikoala, beste bien aia ikusi zituen, Santiago eta Juan, Zebedeoren semeak. Itsasontzian sare konpontzen ari zirela,
beren aita Zebedeorekin, eta dei egin zien. Haiek ere, berehala ontzia utzi eta jarraitu egin zioten. Jesus Galilea osoan barrena zebilen, haien sinagogetan erakusten, erreinuko berri ona hotz egiten, eta gaitz eta min guztiak sendatzen herrian. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna, aleluia, aleluia, Kristau senideok. Orain bi igande zeruko mintzoa entzuten genuen Jesus bataiatuaz esaten. Hau da nire semea, nire maitea, berau dut atsegin. Eta gaur 8 berriz Joan bataiatzaileak Jesus zetorkiola ikusirik esaten zigun. Ona hemen jainkoaren bildotsa, ona munduko bekatua kentzen duena. Nik ikusi dut eta aitortzen hauxe dela jainkoaren semea. Jesus honek gaur bere zeregin publikoari ekiten dio. Eta ara bere zeregina. Erio itzalean ilunpean bizi direnei argi handi distiratsu piztera dator. Horretarako aldarrikatzen, oihukatzen dio jendeari, guri, bihotz berri zaitezte, hurbilda eta zeruetako erreinua. Hau da, jainkoa bera personalki orain arte ez bezala, erabat gerturatzen ari zaigu, eskura dugu. Ondo pentsatzen jarrita, aintzat hartuz gero, mezu hau ikaragarria da. Ba begira, guri zuzentzen zaigu mezu hau, orain eta hemen, sinesmenez geuretzat ardezagun. Zuk eta nik guk aintzat hartuko aldugu Jesusek gerturatzen digun zeruetako erreinua. Hori nola egiten den galdetzen badugu, Jesusek esaten digu bihotza jarri behar dugula lanean. Bihotz berri zaitezte, esan digu ozenki. Bai, batik bat, bihotz kontua dugu, amets ikaragarri hau egia dela sinestea, edo sinetsiz gauzatzen hastea. Gure bihotzak lanak izaten ditu, Jesusek dakarkigun zeruetako erreinuaren berri ona serio sinesten. Izan ere, bihotz honek gure bihotzak, ilunpe eta erio izal klase askoren eskarmentua darama berekin. Guk uste baino gehiago, etsita bizi gara. Ez digu alferrik esaten Jesusek bihotz berri zaitezte. Aldaketa handia da hau, erabatekoa. Nola gerta dakiguke tamaina honetako miraria?
bihotz berria luzitzen hasi eta bihotz berri horrekin bizitzen jarraitu. Mirari hau Jainkoaren egintza bezala ageri zaigu Biblian. Ezekiel profeta bere idazkian azaltzen da, bihotz berria emango dizuet eta espiritu berria ezarriko. Hori agintzen dio Jainkoak bere herriari, hori agintzen digu guri ere. Beraz, Jesusek esaten digunean, bihotz berri zaitezte, lehenik eta behin konfiantza apal baina ausarta eragin nahi digu gure bihotz zahar honetan. Hau da, Jainko errukitsu ahal guztiduna erabat bere gain hartzera datorkigula. Banan, orain eta hemen bere gain hartzen gaituela. Eta bihar eta ezi, eta noiz nahi eta non nahi gure eguneroko bizitzan, gure poz eta minen erdian. Eta egintza horren poderioz emango digula bihotz berria. Konfiantza apal eta ausartau, freskoa, sendoa gerta dakigun, Jesusi berari entzun behar diogu, gutako bakoitzari egunero esaten, bihotz berri zaitezte. Bihotz berria dakartzuet. Izan ere, Jesus berarengan bakarrik gauzatzen da zeruetako erreinuaren hurbiltasuna. Beragan dugu zinez Jainkoa gure. Eta datorkiguna, bizi dena azaldu egiten da, esan ohi dugu. Eta hori da Jesus. Bera bizi da, bizi berriz, eta badatorkigu etengabe. Horren adierazgarria da, Jesusek Galileako itsasbazterrean barna zebilela, Pedro eta bere anaia Andres eta Santiago eta Joan anaiei egiten dien deia. Zatozte nirekin eta giza arrantzale egingo zaituztet. Arrantzale hauek bere jarraipenerako dei honetan Jesusen giza eta Jainko autoritate aparta, bakarra. Autoritate honek hasieran gogoratu ditugun Jesusen bataioko testigantzetara garamatza. Hau da nire semea, nire maitea. Berau dut atsegin, esan zaigu zerutik. Eta joan bataiatzaileak, ona hemen Jainkoaren bildotsa. Ona munduko bekatuak entzen duena. Beraz, Jesus hau ez da edozein. Jainkoa guk uste baino hurbilago etorri zaigun bezala, Jesusek ere guk uste baino hurbilago hartu nahi gaitu, zatozte nirekin deitzen digunean. Bakoitzari geure Galileako itsasbazterretan. Ez hemen bakarrik, geure eguneroko bizitzan. Jarraipen honek kristauon bizitza oso-osorik hartzen du eta aldatzen. Gora bera asko izaten dira Jesusi jarraitzeko lan honetan, baina batez ere lehenik eta behin Jesusi jarraitzea Jainkoaren doain paregabea da. Horretarako eta horretan ematen digu Jainkoak bihotz berria.
Horretarako hartzen gaitu Jesusek maitasun leialez bere Eukaristia, orain bezala. Berarekin giza arrantzale bihurtzeraino. Egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue jainko baita ahal guztiduna zeru lurren eginea. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren Amen. Egin dezagun bat Eliza osoaren otoitzarekin. Eskadi ezaio baitari gizabideak pozteko adorea. Entzun jauna eskatzen guztien alde. Berri onaren argiak justiziara eta elkartasunera eraman ditza. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, eskatzen Kristau elizen batasunaren alde. Denek, elkarturik eta batasunean, jainkoaren erregetza bera zerbitza dezaten. Sufritzen ari diren guztien alde, gaixo eta ezin duen alde, bakea behar duten herrien alde, jaunaren hurbiltasunak adoretu ditzan, pozik eta onez bizitzeko. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, hemen elkartu garen guztion alde. Egunetik egunera hasi gaitezen jaunaren hitzarekiko leialtasunean. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, eskatzen entzun aita ona
fedez eskatu dizuguna, eta emaguzu munduko gizon emakume guztioi zure bakearen baretasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Israel, egon beti jaunari, bera duzuta zure indarra. Senideok egigun otoiz Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Begira, jauna, begi honez gure eskaintzari, eta sagara ezazu zeure espirituaren indarrez, guretzat salbamen sakramentu gerta dadi. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunak aldauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zugandik dugu bizitzea, mugitzea eta izatea, eta gorputz honetan bizi garela ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna, eta betiko biziaren hasiera ere badugu. Eta Jesus hilen artetik piztu zuen espiritua lehen doain dugunok badugu itxaropen
betiko salbamen izango dugula Pasko misterioa. Horregatik, guk ere aingeru guztiekin batean goresten zaitugu pozez abesten dizugula. Santu zera, bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Biletan bizko zera lañarra, zu berriz etorri arte, autorua Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzat. Izan gogoan, jauna, gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna igapatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu, arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez.
Honen bitartez, honekin eta honenga, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu ta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aina, zeruetan zarena, santu izan behi zure izena, etor behi zure reina, egin behi zure naia, zerua bezala lurrean emaiko zutau, egun horietako ogia, barkatu gure zorra, guk ere eure zorre, barkatzen diegu ezkero, ez gaitzazun duziren batian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure Elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Erruki, erruki jauna, jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Erruki, erruki jauna, jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona munduko bekatuak entzen duena. Jangoikoaren bihotza bera, gurea berritzen diguna. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz.
gurekin egon, gurekin jauna, kanta dezagun denok. Gurekin egon, gurekin jauna. Zineten bihotzinun, ibili zola bihotzinun. Ara Jerusalenen eren egun, Jesus hildela eren egun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluniluna, gurekin egon, Embausko bidean bihotzazu, ez ote ginen bihotzazu. Jesus mintzo zenean, haino doatzu, ari ginauden hain doatzu. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluniluna, gurekin egon, Egin dezagun otoiz. Jainko ahal guztiduna, bizi berriaren grazia eman diguzu. Egizu, poztu gaitezela beti doain honetaz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Geure lur eta erio ilunetatik askatuak izan gera. Salvamenaren itxaropena eman digu Jesusek, bere maira deitu gaituenean. Bere hitza doaia eta deia da, eta geure min eta nahasketetatik askatzen gaitu. Eukaristia bakoitza uste eta itxaropen horren euskarri gertatuko altzaigu. Nahi duzuen arte beste bat arte, agur eta izan ongi. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen.
zoazte jaunaren bakea.